Ondo etorri Urdaibaiko biosferaren erreserbara. Hau da Euskal Autonomia Erkidegoko lehen gune babestua, gizakiaren eta bere natur inguruaren arteko harreman konplexu eta dinamikoaren isla. Bizkaiko golkoaren hego-ekialdean dago Urdaibai. 22.000 hektarea ditu, eta horietako gehienak eskualdearen benetako bizkarrezurra den Oka ibaiaren arroari dagozkio. Urdaibaiko iparraldeko muga Kantauri itsasoa da. Bertako kostaldean arrantzale herri ikusgarriak daude, eta gainerako mugak berriz, ibai arroa osatzen duten mendiek eratzen dituzte. Urdaibai ingurua 22 udalerrik osatzen dute, eta 45.000 biztanle inguru hartzen dituzte beren baitan. Gernika-Lumok eta Bermeok populazioaren 80% biltzen dute, eta gainerakoa herri eta landagune txikietan sakabanatuta bizi da. Urdaibaiko lurralde eremua biosferaren erreserba izendatu zuen UNESCOk 1994an, haren natur eta kultur balioak kontuan hartuta. Izendapen horrekin, garapen iraunkorraren eredua bultzatu nahi da eskualde honetan. Bertako gizartearen, ekonomiaren eta ingurumenaren alderdietan antzeko ezaugarriak dituzten beste lurralde batzuen erreferentzia bihur dadin. Urdaibai, iparralderantz begira dagoen ibarra da. Arroaren hegoaldean, malda handi eta gogorrak dauden lekuan, Oka ibaia sortzen da. Paisaia horretan nagusi dira belardiak, mendiko txilardiak, berezko basozatiak eta, batez ere, espezie arrotzetako basoak, pinua eta eukaliptoa adibidez. Berago, erliebea leunagoa da, eta ibaiak moteldu egiten dira, ibarraren barrualdean gizakiak moldatutako paisaia ageri da mosaiko moduan, landazabal atlantikoa eta Gernika eta Ajangizko ibarre mankorra dituela elementu nagusi. Gaur egun ere, belardien eta soroen artean, lur sakon eta eze haietako hasierako basoetako batzuek iraundute, hala nola, arratzuko eta mendatako ariztiek. Kostaldeko klima ozeaniko leunak eta erabilera tradizionalak lagunduta, Urdaibaiko landazabal atlantikoa da iraunkortasunaren eta giza jarduerak naturan integratzearen adibiderik onena. Etengabe eraldatzen ari den gune horretan, gizakiak espezie ugarirekin partekatzen du habitata, eta biodibertsitate handia lortu da. Zona horretako eremu garrantzitsua ibai sistema da. Sare hidrografiko zabal horrek, urak Golako, Mape eta Oka ibaietara eramaten ditu, eta halaber, natur balio handiak hartzen ditu bere baitan, hala nola bisoi europarra, igel iberiarra edo Budbardia radicans iratze erraldoi azpitropikala. Iparralderago, itsasorantz zabaltzen den leihoa da paisaia. Han, ibaiak itsasadar bihurtuta, Kantauri itsasoarekin egiten du bat poliki, mareen dantza eternalean. Kanpoko zona horretan daude eremurik baliotsuenak, kontserbazioaren ikuspuntutik. Padurak, Artadi kantauriarrak eta itsasertza. Estuarioaren bihotzean, Euskal Herriko ezegunerik handiena dago. Haren barrualdean, lezkadiek estaltzen dute beti urez beteta dagoen ordeka zabala. Lezkadi horietan hasten dituzte kumeak, gure kostaldeko ezeguneetako hegazti espezie mehatxatu batzuek, kontinente arteko beren migrazioetan babesleku eta atsedenleku izateaz gain. Kostalderantz goazela, marea arteko zona dago, areazko morfologia ikusgarriak gertatzen dira hor, eta ingurugazi horietan bakarrak diren hainbat landare espezie bizi dira. Mareen eragin onuragarria delata, Urdaibaiko padurek elikagaia eta babesa ematen diete hainbat urte sasoitan estuariora iristen diren uretako hegazti gehienei. Hegazti horiek Europako eta Afrikako kontinenteen artean ibiltzen dira, aspaldiko ziklo biologikoa betetzen, udazkenean eta neguan ageri-agerian geratzen den bezala. Migrazio horietan,
Urdaibaiko ezeguneek uretako hegazti ugari hartzen dituzte beren baitan. Horien artean dauzkagu abozetak, txirriak eta txirritxoak, kurlintak, lertxunak eta lertxuntxoak, ubarroiak eta espezierik adierazgarri eta interesgarrienetako batzuk. Adibidez, arrano arrantzalea eta batez ere, moko zabalarrunta, Europan arriskuan dagoen hegaztia aldiro etortzen dena. Itxasadarraren alde banatan, Artadi kantauriarrak daude. Baso iraunkor horrek 1500 hektarea hartzen ditu Urdaibain, 5 multzotan bereizita. Ereñozarre, Atxarre eta Ogoño eskuinaldean, eta Mailuku eta Atxapunte ezkerraldean. Biosferaren erreserbako bertako basorik handiena da. Oian izaera duen baso horretan artea da nagusi, eta Urdaibaiko zona karstikoetako lur harritsu eta malkartsuei helduta bizi da. Basoak landare masa trinko batez estaltzen du haitz biluzia, eta Atxarre eta Ereñozarreko gailurretan baseliza txikiak ageri dira, paisaiaren talaia pribilegiatu gisa. Itxasadarraren ubide nagusiari jarraituz, Mundakara iritsiko gara. Hemendik aurrera, estuarioko urbareak nahasi eta zurrunbilotsu bihurtzen dira. Mundakako barran, bapatean elkartzen dira Kantauri itsasoarekin. Gune hori, surf egiteko munduko lekurik egokienetakoa egiten duten olatuen astindua jasotzearekin bat. Gure aurrean, inguru natural paregabea daukagu. Mendebaldean, Matxitxako lurmuturra dago, Euskal Autonomia Erkidegoko punturik iparrekoena, eta Bizkaiko golkoko itsasegaztiak eta zetazioak behatzeko erreferentziazko lekua. Itxasadarraren bokalearen aldamenean dago Izaro uhartea, Euskal Kostaldeko itsasegazti ekumeak hasteko duten koloniarik handiena. Urdaibaiko kostaldean, aipagarriak dira halaber, Laga eta Laidako duna sistemak, Euskal Kostaldean ez direlako habitat ohikoak eta beren baitan espezie bereziak hartzen dituztelako. Ekialderago, Laga hondartzaren gainean, Euskal Kostaldeko itsaslabar vertikalena daukagu, Ogoño lurmuturra. Lurmuturrak 300 metroko garaiera du itsasoaren mailatik, eta itsasegazti ugari izaten dira bertan, tartean ubarroi motxoduna eta ekaitz txori europarra. Azken horrek, lurmuturraren barrualdean hazten ditukumeak, eta hori da espezie horri planeta osoan ezagutzen zaion zona kontinentaleko hazkuntza kolonia bakarra. Urdaibaiko kostaldearen ezaugarri bat, habitat dibertsitate handia da. Landaredian harribitxi interesgarriak aurki daitezke, hala nola Armeria euskadiensis, Malbazu aizkara, Zitori horia, eta baita basolibondoa ere. Urdaibain, duela 35.000 urtetik ona bizi izan da jendea gutxienez. Hori adierazten dute lurraldean zehar sakabanatuta dauden historia aurreko, erromatarren garaiko, erdiaroko eta gaur egungo aztarna ugariek. Biosferaren erreserba izan den 25 urteetan, giza arrasto horien ikerketa eta, halaber, hori zabaltzea eta balioestea bultzatu da. Gizakiak Urdaibairekin duen harremana agerian geratzen da aztarnategia arkeologietan, adibidez, Santimaminen, Iluntzar, Arrola eta Kosnoaga mendien gailurretako defentsa kastroetan, Foruko herrizka erromatarrean, Musika, Montalban eta Urdaibaiko erdiaroko dorretxeetan, eta erdiaroko gazteluetan, hala nola, Ereñozarkoan. Erdiaroko eraikin horiek erakusten digute zenbateko garrantzia izan duen eskualdeak oso antzinatik hainbat ibilbidetako igarobide gisa. Santiago bidea, Zinaren ibilbidea edo Ardoaren eta Arrainaren ibilbidea. Bermeon zegoen Bizkaiko jaurerriko portu nagusia, eta Gernika-Lumon oso aspalditik Bizkaiko batzar nagusiak burutzen ziren lekua, Aritz Zaharraren gerizpean. 16. mendetik 20. mendera bitartean, Urdaibaiko ekonomia nekazaritzan eta abeltzaintzan oinarritu zen. Eta horiek paisaia eraldatu zuten, ezeguneak lehortuz eta bertako basoak murriztuz, larreen eta nekazaritzarako lurren bila.
Errota eta Burdinoletako jarduera industrialak aldatu egin zituen ibaibideen ezaugarriak. Bien bitartean, Bermeo, Mundaka eta Elantxobeko portuetako arrantza jarduerak aberastasuna sortu zuen. Antxoa, sardina, bisigu, hegaluze eta legatzen harrapaketa handiei eta kontserba industria sendo bati esker. Era berean, 20. mendearen erdialdeaz geroztik, gaur arte iraunduen basogintza garrantzitsuari ekin zitzaion. Basogintzako jarduerek eraldatu egin dute aurreko paisaia, halako moldez non gaur egungo lurraldearen 150 azkar hasten diren kanpoko espezien landaketek hartzen baitute. 20. hamarkadan eskualdearen garapena eten egin zen, ostean berriro sortu ziren industria, arrantza eta merkataritza, nekazaritzako eskulana xurgatuz. Horrek areagotu egin zuen baserriaren krisia, eta ondorioz, soroak bertan behera utzi ziren, basogintza edatu zen, eta 20. mendearen 2. erdian, zona industrialak garatu ziren, hala nola, Gernika-Lumoko ibarra. 1970ko hamarkada funtseskoa izan zen lurralde honen etorkizunerako. Garai hartako politika desarrollistek hiri espazio bihurtu nahi izan zituzten Urdaibaiko itsasadarra eta inguruko zonak, 2. etxe bizitzetara, ontzigintzara eta ur kiroletara bideraturik. Egoera horretan, azterketa eta hausnarketa prozesu bati ekin zitzaion, eta horren fruitu izan zen biosferaren erreserba izendatzea, eta 1980an Urdaibaiko biosferaren erreserbaren patronatua eratzea. Elkarrizketa eta partaidetza foro horretan ordezkatuta daude eskualdeko gizarte taldeak, udalak, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Aholkularitza lanak egiteko, erreserbaren bulego teknikoa sortu zen. Bulego horrek, hainbat administrazioarekin koordinatuta, zerbitzua ematen die herritarrei, udalei eta biosferaren erreserbaren organo kudeatzaileari. Gaur egun, 21. mendean, eskualdean hainbat jarduera ekonomiko egiten da, Bermeon eta Gernika-Lumon batez ere. Nekazaritzako eta abeltzaintzako jarduerak dira Urdaibaiko landa paisaiaren mosaikoan nagusi, baina pisu gutxiago dute orain tokiko ekonomiaren eragile gisa. Turismoa gero eta gehiago garatzen ari den sektore ekonomikoa da. Izan ere, ostatu hartzeko leku gehiago sortu dira hotel eta landa turismoko etxeetan, eta baita ekipamendu modernoak eta museoak ere. Hartara, bestelako interesgune batzuk gehitu zaizkio hondartzara eta uretako jardueretara bideraturiko turismo tradizionalari. Ingurumen heziketa eta ikerketa zientifikoa ere Urdaibain protagonismo handia duten bi sektore dira. Gainera, horiek dira biosferaren erreserbaren natura eta kultura ondarea kudeatzeko eta zaintzeko euskarri logistiko nagusia. Urdaibai, biosferaren erreserba izendatzea inflexio puntua izan zen bertakoen eta bisitarien bizimoduan. Errealitate hori natura ingurunean islatzen da. Izan ere, bertan jadanik bazegoena zaintzeaz gain, ingurumen hobekuntzak bultzatu dira, hala nola, itsasadarra leheneratzea, urbazterreko basoa berreskuratzea, eta Urdaibaiko estuarioa eta itsasadarra hegaztientzako babesleku berezi izendatzea. Gune horiek, Natura 2000 naturgune babestuen Europako sarearen barruan daude. Sare horretan parte hartzea, aniztasun naturala kontserbatzeko konpromezu europearra da. Halaber, eremu horiek Ramsar ezegune handien nazioarteko zerrendan ere badaude. Gainera, estrategia zehatzen bitartez sustatu da Artadi Kantauriarra babestea. Inguru hondatuak berreskuratzea, adibidez, laidako dunak, eta espezia arrotzin baditzaileak ezabatzea, adibidez, bakari salimifolia edo pampako belarra. Biosferaren erreserbak gainera, lurraldearen ahalmenen araberako garapena bultzatu du, iraunkortasunari begira. Horren adibide dira, erabateko saneamenduaren kudeak eta planak, hirigintzako planak eta bide azpiegiturak. Etorkizuna gizakia natura ingurunean erabat integratzetik dator. Beste belaunaldiek utzi digutena errespetatzen ikasten badugu soilik izango da eraginkorra hori. Beraz, gure ardura da Urdaibai zaindu eta babestea,
Izan ere, gaur inguru horretaz gozatzen dugunona ez ezik, etorkizunean bizitoki izango dutenena ere bada, gure eskudako hori hala izatea.